Egokia alda atzeden aldietarako gure seme-alabek ikastolara eramaten duten hamarretakoa? Gaieta horien ordez jango alukete fruta apur bat? Elikadura osasuntsua txiki-txikitatik bideratu behar bada, zergatik ez hasi haurreskuntzan urratsak ematen? Horiei guztiei erantzun nahian, orain 5 urte jarri zuen abian Arizmendi ikastolak elikadura programa. Eta bai, frogatu du posible dela umeek gaieten ordez fruta jatea, eta gustora jatea gainera. Beraz, Arizmendi ikastolan haurrek urrats garrantzitsuak eman dituzte elikadura osasuntsuaren bidean. Haurrak oso erraz jaten dute fruta bere gozotasunengatik eta hainbeste vitamina daukenez, gaixotasun askotatik babesten gaitzue. Zelako erreza simplea eta zenbat onura alegin txiki baten truke? Momentu honetan izan ditugun aldaketak izan dira, jolastokira joan aurreko gaieta jan beharrean, fruta jaten dugula, eta gero aurten hasi gara urtebetetze egunetan ospatu beharrean txutxeria pakete handi horiekin, tortitak jaten. Erraz eraman dut, lan pizkatxo bat, gaieta paketea ireki eta berehala banatzen dalako, eta fruta, ume batzuk konturatzen zara ez dutela etxean fruta asko jaten, eta orduan ez dute ezagutzen, traba jartzen dute, animatze hori, eta garbitu, moztu horrek behar du denbora gehitxoago, baina bestela ondo. Jaten dute, izan dute bat ez duela jaten, frutarik, eta poliki-poliki hasi da fruta jaten, eta gainera hasieran nazka ematen zion eskuekin ikutzea, orduan agora ematen nion. Eta orain, berak hartzen du, orduan ondo. Deno jaten dute, eta azaldunak direnak, zagarra, madaria eta horiek bakarrik garbitu eta azalakin jaten. Nik uste bentsat frogatzeko eta beste batzuen aurrean eta nik ikusten dut ez dugulako betiko fruta jaten. Gehien bat, ume batek edo bik eurak oso frutazale direnek etxean, ekarri digute gelara granadak, eta hasieran pizka kostatzen da zagarretik edo madaria edo mandarina irtetzea, baina bentzak denok frogatzen du. Gero jarraipen hau ez bakarrik HH, baizik eta igo beharko litzake LH-era. Zego, adibidez, hemen maila biak daukagun gune bagara, eta gu urtebetetzekoaren aldaketa, eta ikusten dugu, baina gero gure umeak patiora eta hor topo egiten dutenean eskilaretan, goikoak jaisten dira paketa hundi batzu txutxeriekin, da orduan guri gustatuko litzaiguke orain ari garen esportzo hori egitea, datorren goian ere jarraitzea. Kadiro mandarinak banatzeko gela eta utzi direten txeltera eta zara listo. Eta oso esaten eskerrik asko. Eskerrik asko! Aitz eskerrik asko. Niri atsegin zaidan margoa, platanoa.
Osasuntxua dalako. Vitamina C daukolako. Platano. Niri platano ere bai. Niri sagarra. Niri laranja. Platanoa. Zuri? Sagarra eta platanoa. Sagarra. Sagarra, eta zuri? Madaria. Eta zuri? Sagarra. Biri mandarina eta sagarra, eta naranja. Niri madaria eta sagarra. Elokotoia. Ikusi? Zuri? Sagarra. Eta zuri? Fruta berriren bat? Bai. Koko. Koko proba duzue? Nik bai. Eta nire eskaten gusta. Ez gatzu Niri gusta? bez. Ez da? Da zuri? Bai, gozua da? Bai. Eta beste frutaren bat proba duzue? Mango. Mango baitza? Eta zer moduz mango? Nire jaten gusta. Ez? Niri bai. Ez? Zuri bai. Bueno, eta zuri? Nik ez dakitza da mango. Botako horra. Esan berri? Gero, botako sakarentzi marroira. Oso on. Kamioiak lantegira. Zer ikasi gauek itxasiela frutan azalakin? Kompostak... Zer bihurtzen da hori? Zer ikasi gauek? Lurra! Lurra. Lorak lantaratzeko. Eta muertan ikesan duen egun baten makatzen azalakin itxentzala beste makatz bat. Normalian etortzen dienean txarteltxuakin, zuzenian berakin neskatiakin juten naiz erostera gustatzen jakoi, asko gustatzen jaki arduradun izatia. Orduan, anekdota holan berezirik ez, baina bai gisa erosten goiezen bakoitzian aukeratzen ditula fruta ezberdinenak. Betikoak bai, baina beti juten da, ezberdinak dian koloriak duzkoten da, fruta berezietara juten da. Gero ez dakit jango ditun, berak esaten duz baietz, jaten dauela, baina etxian egisa da gero betiko frutak. Nire ustez oso positibo da, ezta? Ikastolara etortzen die, balore desberdinak ikasten, eta elikadura balore garrantzitsua da niretako. Eta, naiz da gurasoen lana izen hori, normaltasun baten ikastolan sartzia be, ze dauen ondo jati, hori importantia da. Ikusten dut, de hecho, frutia gehiago gaten dela, etxian, eura peskatu jen daue, lehen, en cambio, gu bilibigitzen sartzen, aujan, oin eurak eskatzen daue, eta oso ondo. Gehiagokin hartzen da bie, osea, así como lehen, sagar zatizotxa guztetan ez dakizen, ni bai somau dut hori, geletan jaten da bienetik, hemen hobeto, osea, samurrau jaten da bien, badaz fruta batzuk, platanua, batzuri gaiguin emoten dutzela jateko. Naranjia, por ejemplo, erdixa eta aunque sea sumua hartzen da bie, eskuetan hartzen da bie eta sumu aunque sea. Baina eta, poliki holan jaten die hartzen ero. Komenta bizen gau hori, hasi zienetik, samurra hau hartzen da biela frutia. Protesta gutxi entzuten gauela hemen.